Ordiziako zein Tolosako azoken ezaugarri eta antzekotasunekin gogoeta bat egin eta gero, lankideta proiektu bat abian jartzea erabaki dute. Bi herrietan antolatzen diren azoketan, Gipuzkoa osoko ekoizleek hartzen dute parte. Modu horretan, populazio asko konzentratzen den espazioetako produktuen salmenta erraztu eraziz. Lankideta hitzarmenarekin, Ordiziako azoka eta Tolosako azoken promozioa, etengabeko hobekuntza eta azoka egitura berri bateratua egitea du helburu. Helburu nagusia da hori guztieri aurre elkarrekin eta elkarlanean egitea. Ezinbestekoa da gure sektorea babesteko eta hain erreferentzial diren gure gune horiek indartu eta babesteko, bat berpentsatzea, aktiboki berpentsatzea gune hauek nolakoak izan behar duten, eta hain zuzen ere gune hauek ditugunok eta gure baserritarrak lantoki beraien soroak izaten dituzte edo beraien baserriak izaten dituzte, baina saltoki gure herrietako azoka hauek izaten dituzte eta horregatik danen artean bultzada bat ematea honi. Guretzako funtsezkoa dana da Tolosak eta Ordiziak bat egitea eta bat egite horren ondorioz denak irabazten ateratzea. Denak da produktoreak alde batetik, baina denak diogunea ere herriak dira. Herri dinamikak, herrietako ekonomiak eta herri bizi izaera horiek. Arrate Iturbe, egitasmoaren teknikariak, azaldu dizkigu lankideta proiektuaren nondik norakoak. Azkenen ikuste genuna zen, bai Tolosan eta bai Ordizin diteun erronkak edo berdine diela, ez? Bai errelebo generazionala bilatzen dugu, bai baserritarren aldetik, bai kontsumitzaien aldetik, neurri baten bai baserritarrak ere Ordizi etortzean eta Tolosa etortzean ere bai batzuk berdine die, eta bueno, lankidetza hitzarmen hau ikuste genuen ezinbestekoa zela behintzat proiektu komun bat edo garatze jute aldea edo, ez? Orduan, gogoeta prozesu hontan 3 lan hildo edo definitu die. Lan hildo bat izango da, orain arte datuik ez daukegun azterketa bat edo itxeko albideratuko eguna, jarri harremanetan EHUko ekonomia departamentuko arduradunekin, eta lortuko deuna da azterketa bat itea urtebeteko epea izango duena, eta azterketa honetan lortuko deuna da ze inpaktu ekonomiko sortzen nahian herriko azoka hauen bitartez edo. Bigarren lan hildo bat edo azoka normalizazio prozesu hortan edo izango da, erreferente dira eta erreferente izango dira, baino horren atzen ere lanketa bat suposatzen du azoka hauen bueltan edo aitzea, ez? Hasteko, ordenantza, oinarrizko ordenantza normalizatu bat edo lortzea izango da. Beste alde batetik, produktun trazabilidaden edo kontrol bat edo bermatzea, diputazioakin edo lanketa hori egiten hasia gaude, bertako teknikarik edo posible duten lanketa hori pixkatitia. Eta beste alde batetik, herri azokak edo, promozionatzeko edo, multimedia bat edo, bideo formatu batzuk edo pixkat jendea eta gizarteratzeko, ez? Azkenen azoka hori representatzen duten edo garrantzia, ez? Sustatzeko azokan, esentzia hori. Eta, azkeneko hildoa edo, izango litzakena da, erosketa publikon edo oinarrituta, azkenen udaletxek askotan finantzatzen dituzten herriko hainbat aktibidadetan, batez ere gastronomiari lotuta, herriak bazkarik, afarik eta horietan bentsat bermatzea edo lehenestea bentsat herriko dendatan bertako produktua erabiltzeko edo diru kantitate bat edo zeitea, aportatzea edo.